Ale kopisz. Euski! Bravo, Soriona, se arriesgó. Cago en la leche, oso. ¡Hostia! Muy bien. ¡Hostia!
Simon, zer, nola junda partidua? Partidua gorra. Bai. Baina, azkenean, Usta bi galtzen hasita, kosteitzen. Nervioso, moti lehenengo aldie, final baten. Nervioso. Buelta mandizu, Buelta mandizu. Bai, fulan ni uste gehiago duken uragut. Baloia hobeto biltzen dut, eta hor fuerte geha, baloia biltzen dut fuerte geha, eta asma duen balo jarri geha urte. merezitako... Merezita, ni uste dut. Oso ondo. Eta batez mutiek urte guztien den lanagatik. Oso ondo. Eta, zemuz? Oso ondo baina, ni nahiz izkepeilekoa. Zemuz ondo partidua, ondo? Gorra baina ondo. Baina, ondo, merezita. Nik uste dut baiet. Nik uste dut. Seguro. Alen dut bagentzen. Merezi gabe? Hasieran gaizki hasi haituk, zatik, lo bezala, baina intensiade nahizko parekautatea geha, baina beraiek bi gol oso azkar sartu izkiue, eta gero gu hasi haituk pixkaia sinisten, okasiok eukizki hau, golak anulau, ez anulau, fora jo asko pitaz izkiu, baina azkenen lortu jau lehenengo parten, lehenengo gola sartzea, eta gero ja korner baten sartu jau, jugada xerrek akutsi zibala, eta gero baina sartu jau bigarren gola, eta oso pozik.